Kaixo, gu, Estefani, Eneko, Adrián, Gia, Diego, Nadia, Leisa, Pedro, Elisa, Alexia, Lier eta Dilan gara. Ongi etorri gure irratzaiora. Adi alzaudete. Fortnite inguruko aholkuak, errez eta goxoak, pertsonai misteriotsu baten elkarrizketa eta lasarteko albiste bat kontatuko dizuegu. Dibertigarria izango da eta ondo pasa! Kaixo, gu Adrián, Eneko eta Estefani gara, eta jolas interesgarri baten inguruko kontuekin gatoz. Aurrera! Fortnite bideojokoari buruz hitz egingo dugu. Hau mundu osoan dabil Fortnite jokua, eta gazte zein heldu askok jolasten dute. Joko hau gustokoa da dibertigarria delako eta lagunekin batera jokatzeko aukera ematen duelako. Lehenik eta behin azalduko dugu nola jolasten dut Fortnitera. Jokoa normalean Battle Royale moduan jokatzen da. Horrek esan nahi dugu jokalari asko uharte batera jaisten direla eta helburua azkenik bizi gelditzea dela eta jolasten hasten zarenean hau bete hortz geldituko zara. Horretarako armak materialak eta objektuak bilatu behar dira. Gainera, Fortnite eraikitzea oso garrantzitsua da. Hormak, eskailerak edo dorreak egin daitezke babesteko edo ihes egiteko. Orain zergatik den garrantzitsua ondo jokatzea azalduko dizuegu. Fortnite ez da tiro egitea bakarik, pentsatu erabakian hartu eta estrategia erabiltzea ere beharrezkoa da. Horregatik joko honek burumuina lantzen laguntzen du, eta talde lana ere zuzentzen du, lagunekin jokatzen denean, eta errespetatu neurriak. Horrez gain trikimailu edo aholku batzuk emango ditu. Hasieran, hobe da leku lasai batean lurreratzea, arriskurik ez izateko. Materiala biltzea oso garrantzitsua da, eraikitzeko behar direlako. Entzungailuak erabiltzea lagungarria da, beste jokalarien pausoak entzuteko. Eta batez ere patxandaz jokatzea, galtzea ere ikasteko modu bat da. Azkenik esan, nahi dugu Fortnite jolasa dibertigarria dela, baina neurri jokatu behar dela. Denbora librean jolasteko ona da, baina ikasketak
lagunak eta familia ere garrantzitsuak dira. Laburbilduz, Fortnite ondo pasatzeko, lagunekin jolasteko eta tresbetasunak hobetzeko joko ona da. Beti ere erduaz erabiltzen bada. Kaixo, gu Diego, Gia eta Nadia gara, eta Italia aldera joaz zerbait, oso goxoa jatera. Entzun arretaz. Kaixo irrati entzun guztiok. Gaurko irratsaioan sukaldera joango gara. Jantzio mantzalak, pasta carbonara era prestatzen ikasiko dugu eta errezeta, goxo errezeta. Eta sabera pozpozik usteko modukoa. Prestal zaudete koilarak eskuan hartzeko? Guazen! Osagaiak, ondorengo osagaiak dira errezeta hau prestatzeko beharko ditugunak. Makarroi pakete bat, gas pizka bat, ura beroa, irugihar edo urdaia pizko zatitxoak, esne gain ontzi bat, gazta birrundua, olio pixka bat. Adi ondorengo pausoak jarraitu gero primeran aterako zaizuzte errezeta. Lehenengo, lapiko handi baten ura jarriko dugu. Iragiten hasten denean gatza eta makarroi botako ditugu. Makarroiak egozten direnean, bitartean, zarginan botako olio pixka bat jarriko dugu. Eta hirugarra edo urdaiazpiko frituko dugu. Ondoren, zartaiga esnegaina bota eta ondon naztuko dugu. Zu basuan pizka bat bero utziko dugu. Makarroiak iganda daudenean ura kendu eta zarteigara botako ditugu, saltzekin batera. Azkenik gazta birrindua botako dugu, gainetik eta listo. Eta hemen bukatzen da gure errezeta. Ikusi duzuenez, ez da batere zaila emaitza. Eta, bikaina, etxean probatzen baduzue, kontuzten denazuk bakarrik ez jateko, onegin! Kaixo, gu Leiza, Pedro eta Elisa gara eta pertsonaia oso misteriotsua bat ezagutzeko aukera izango dugu. Jakin nahi duzuen ordeen, jarri arreta! Irrati entzule guztiok, gaurko zoiarko gonbidatu oso berezia dugu. Ez dugu bere aurpegia
ezagutzen, baina txarkean ia magoa da, isilik mugutzen da, asko pentsatzen du eta beti maskara batekin jokatzen du. Gaur gurekin dago Rei Imanga! Rei Enigma Xake jokalari ospetsua da, bere identitatea sekretupean gordetzen duena. Xakean oso azkarra da, mugimendu barrigarriak egiten ditu eta askok diote buruan 1000 plan dituela aldi berean. Ea zer kontatzen dugun gaur. Kaixo Rei Enigma, nor zara zu benetan? Kaixo, hori sekretu handia da. Xake taula da nire etxea eta maskara nire laguna. Zergatik jokatzen duzu beti maskararekin? Aurpegia eskuratzeko, baina burua pizteko, horrela hobeto kontzentratzen naiz. Noiz ikasi zenuen xakean jolasten? Oso txikia nintzenean, piezek hitz egiten ziatela iruditzen zitzaidan. Zein da zure pieza gustokoena? Zaldia, ez usteko mugimenduak egiten ditu, ni bezala. Inoiz galdu aldezu partida bat? Bai noski, galtzean asko ikasten da, irabaztean baino gehiago. Zer gomindi ematen dioz zenioken entzulei xakean hasteko? Pentsatu, lase jokatu eta ondo pasa, xakea jolas bat da. Azken galdera, benetan existitzen zara? Batek daki, auskalo, hurrengo mugimenduan ikusiko dugu. Hau izan da gure elkarrizketa misteriosoa Rei Enigmarekin. Eskerrekik asko entzuteageti eta gogoratu. Txakeran bezala bizitzan ere mugimendu bakotza balio du. Kaixo, gu Lier, Diran eta Alexia gara eta Lasarteko albiste bat kontatuko dizuegu. Jakin nahi duzue zer gertatuko den gure herrian? Aurrera! Kaixo entzuleok, hasi da gure albistegia. Gaurkon politika zitze egingo dugu, baina lasai dena ondo ulertzeko moduan. Hori da, gure herriko udalak erabaki berri bat hartu du. Herriko plaza berritu eta haur jolas parke handiagoak egingo dute. Bai, eta badirudi politikariek bilera luzea egin dutela horretarako. Oso luzea, agian gure matematika klasea baino luzeagoa. Zer erabaki dute? Udaleko zinegotziek bozketa egin dute. Batzuek bai esan dute, beste batzuek hobeto pentsatu behar dugu eta azkenean gehien alde bozkatu dute. Politikan horrela funtzionatzen du. Ideiak proposatu, hitz egin, eztabaidatu eta gero bozkatu. Gure gelan bezala, ezta? Zer egingo dugu irteeran? Galdetzen dugunean bezala. Batzuek mendia, bestek zinema eta azkenean gehiengoak erabakitzen du. Zer izango du parke berriak? Proiektuaren arabera txilista handi bat, kulunka gehiago eta iturri txiki bat jarriko dituzte. Eta hanko gehiago gurasoentzat. Haiek ere atseden pixka bat behar dute, guk horrika gabiltzanean. Obrak udaberrian hasiko omen dira, beraz, kaskoak eta makinak ikusiko ditugu laster.
Espero dezagun zarata ez izatea goizeko 8:00. Zer da politika? Baina zer da politika? Politika herri edo herrialde bateko erabakia hartzea da. Adibidez, non gastatu dirua, zer hobetu edo zer arau jarri. Eta garrantzitsuena jendearen iritzia entzutea. Horregatik egiten dira bozketa eta hauteskundeak. Beraz, gaur ikasi dugu politika ez da dela soliki telebistan egeltzen den zerbait. Gure egian ere gertatzen da, eta gure egunerokoan eragina du. Eta agian etorkizunean gure artean alkate bat egongo da. Hau izan da gaurko albistea. Eskerrik asko entzuteagatik eta parte hartu herriko erabakietan. Iritsi gara iraitsaioaren amaiera, zer iruditu zaizue? Kontu interesgarri egon dira, baietz? Guk egiten oso ondo pasatu dugu, eta zuek entzuten ere ondo pasa izana espero dugu. Hurrengo arte, eta aio pelaio! Agur!